Gaurko honetan, Deja Vu izeneko mai jolasa aurkeztu gura dut. Deja Vu jolasa 8 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalarien artean jolasteko jolasa da. Jolasian hasi aurretik, kaja zabaldu, eduki dena atera eta jolaserako prestatuko gara. Dagoeneko prest dauko Deja Vu jolaserako elementu denak. Ze elementu dauko jolasteko? Alde batetik dauko 36 fitxa, bai? Holan, objektu desberdinen fitxak, bai? Eta horrei denak ingo dituguna maixan erdizan gora begira edo, nahiko danen eskuragarri ipini. Eta bestalde batetik aukiko ditugu kartak, bai? Karta honetan agertzen diet maixan dazen 36 objektuak birritzen errepikatuta, bai? Batzutan karta baten agertzen die 3 elementu, beste batzutan bat, beste batzutan 2, bai? Jolasian hasteko ingo da karta danak nahaztu eta hemendik 3 karta aparte itxi. Jolaserako presgaz. Nola jolasten da baina jolas hontara? Deja Vu jolasian jolasteko 3 erronda burutu behar ditugu, bai? Eta erronda bakoitzean lortutako puntuak batuta, puntu gehien lortuko dago jokalarisa, izango da irabazlia. Zer da erronda bakoitzen egin barko duguna? Nik esan dut denboran, lehenengo kartak nahaztu eta 3 karta alde batera itxi ditugu, bai? Eta hon, txantan, edozein jokalari, joango da karti bueltea emuten. Eta jokalari denok, joan biko gare, kartan agertzen din irudixak memorizatzen. Hemen, memoria beharrezkoa, bai? Uste dagoenean, olako objektu bat edo irudi bat kartetan birritzen agertu dela, objektu hori hartu, apurtu eta gure aurrekaldean jarri beharko dugu. Noiz arte, multzoko kartak bukatu arte edo jokalariren batek hankia sartu arte. Guazen itxena probia, hoize dela modurik onena ikusteko. Ikusten duzuen moduan ez gara heldu multzoen akaberara. Zergatik, jokalari batek, larrosa euken hartuta eta ontsa agertu da larrosa, eta lehen esan dutzueten moduan, olako objektu bakoitza multzo guztian 2 aldiz bakarrik agertzen da, bai? Ordan horrek esan gure txartuen jauela jokalari horrek. Ordan norbaitek hankia sartzen baldin badau, berak lortutako fitxa denak alde batera itxiko die, bai? Eta gainontzeko jokalarixek, ziurtatu biko daue eurak hartutako fitxak ia ondo da zen. Eta horretarako, karta danei banan emugotzeu buelta. Eta ikusi, hori da, hemen kartetan agertzen ez dien zen objektuak baldin badaukie, lortutako objektu bakoitzeko puntu bat eskuratuko da, bai? Eta gogoratu, erronda bakoitzean lortutako puntuak batu biko dira. Baina, ojo, lehen aparte itxitxugu 3 karta, ez da? Horrek 3 kartak errepasagon biko ditugu, bai? Eta hemen agertzen ez diezen fitxak eduki beharko dituzte. Ze hemen agertzen baldin bada, seinalia ondo ez dagoena. Hoxe da Deja Vu jolasa. Helduok batzutan memorixeneko kaskartu daukiten do, eta horrei pixkat hautzak entzeko eta jolasian ondo pasatako aukerakoa da. Gaurko bideo hau gustuko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.